da Santa Jageda, ene martiri maitia, herri honeri emone jozu, zoriona ta pakia, ardiak larrean dabil bazkatzen, alkatesa ipurdia epeltzen, tasisa jarri nahi bizkinarek. Bueno, betiko arazo berbera, azkenengo puntua preparatu ez. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Zorika iztoa protagonista, Lo dijo un artista vasco. Onats bada, errekato auzoa. Esan genuen ez, errekastoa nongoa? Ba, Eskauriziaga, Eskauri, ostras, zena zaila. Eskauritza kalea hortxe bertontao. Eta, bueno, izango zen erregatoren itzen kompletoa, edo. Ba, erraten genuenentz, Santageda eskeko kantuak enkarterrietan gorditzan dira tradizionalki gaztelania. Zorrotxegatik asko eta askok dute eta dugu duda handiak, aber noiztik den gaztelania edo romantze bat bertoko jendeen hizkuntza berezkoa. Baina hemen errekatxun gauza berezi bat dugu, estudio baten arabera, hemengo bi informantek, ezan zuten eurek, 19. azkenengo hamarkadan jaiotako bi pertsonak. Eurek errekatxon, Eskauritzako errekasto hontan, ezagutu izan dutela betidanik Santageda eskea euskeraz. Eta gainera, nahiz eta eurek etzekiten, ez eurek bilak baizik eta herriak berak, etzekien, inork etzekien euskerarik, antza denez, beste aldeko euskaldun bat kontratatzen omen zuten, ona Santageda eskeko bertso horiek botatzera. Eta gutxi gora bera jendeak bazekien estribilloa edo, ura elkarrekin abesten zuten, eta baina solista bezala pertsona bat kontratatzen zutela. Beraz, bitxikeri galanta, hause bera, eta gero ja PNV-ek euren batzokietan hasten denean gaur eguneko aintzaildu daiguna gate deuna estrofa hori ja zabaltzen, lehenengo aldiz hemen errekatxon 1921 urtean abestu zen, esaten nuenentz, guk gaur egunean ohikoa dugun, hemen Ezkerraldean eta Barakaldon bereziki, ohikoa dugun lau estrofa horiek naiz eta pare bat gehiago ere badituen. Bueno, eguzkia ja sartzen dugu. Hori beste gauza bat izan ziteke, baina gaur eguneko Gorostiz auzoa da, eta gaur Santageda bai. Jauzi egin, nazta, piztueta egin. Gaur Santageda bezpera dugu, eta bidena arantza, ermita arantza noanez, aurkeztu nahi ditzuet, egunan batian bere gorko berezia izango duen aldapatzarra, Gorostizako aldatza. Eta ointxe aterako dituta bere hemendik hasita zenbateko penditza duen honek, baina justu eramango gaitu goian dauden ur kontenedore arte, ur patzorgoaren kontenedore handi horietara, eta hortik ja ermitara tita batean, eta gero bastakita. Eguzkia sartzen dugu nahiz eta bostak eta gutxi izango diren, eta askorik ez zego gelditzen. Ordutxo bat eguzkiarekin, eta ea ermitari gotzen garen, antzaildu daigu estrofatxoa bota, eta berriro ere Barakaldora eta gaur gauean edo arratsalde partean ardotxo batzuekin noski, baten bat topatzen dugun, makila eskuan eta txapela buruan. Hemen kontenedoriak,
Eta hortik aurrera, Santana Darantza bidea. Eta, bueno, haber orain eguzkia eta jotzen duen, errapa jotzen duen sonalde demantokitzen dugun, lasaitasun handiagoarekin, eta ja guztia hau zertatuan, esaten dizuetan. Bueno, lugar da ermitatxora. Euski printzik ez, hemen arroletzak ja tapa dauka, ermitako ingurune guztia, bai eta alboko txakolindegia, basare txakolindegia, eta alboan dago beste txalet bat, eta bueno, hemen txiki biluka jandia bihar gora eta bera, ze biharkoa da meza nagusia, 3 ordutan goizetan, eta bueno, jubilatu eta pasatuko dira goizalde partean ermita txiki honetatik. Bueno, bari, negu azkenean gaudela, eta esaten genuen baita 24an, abenduak 24an, Gabon Zahar egun horretan, edo egu berritan, edo egu berriko gauean, edo kontu delakortan, neguko solstizioa. Negua bere amaiera aruntz doa, eta hortxekatik Euskal Herri osoa borborka dugu, Eta borborka dugu zergatik, herritorek zaharrena horitxe bera dugulako. Lehenengoa, primigenioa, guk dakigularik edo guk arakatu dezakegularik, oraintxe Euskal Herri osotik burbuika dagoena da. Bai Iturenen, Zubiletan, bai eta iparraldeko inaute guztietan, Lizartzan, hemen Kastresanan baita, Karnesto Lenda senkarterri zonalde guztietan, Markitos eta hainbeste ezagutzen ditugun, Ziripot eta guzti horiek neguaren amaiera ekartzeko herrito bazar bat dugu. Azkenean gure arpasuek bizi izan zuten glaziazioa guri urron egiten zaigu. Hotzaren eta lurraren beldur beti izan gara, George R.R. Martinen novelak ere, The Winter is Coming, hori bera esaten du. Eta, bueno, guk oraintxe Euskal Herri osotik egiten gabiltzana, bai Zuberoan eta bai beste leku askotan, hori da. Naturari, udaberriari esnatzen laguntzea. Horretxegatik esaten dute baita ere, makinekin eta astintzen dugula lurra, naizta nik uste hori gehiago dela klabea asunto bat. Klabea digo instrumento musikala bezala, erritmoa eta eramateko, dantza taldetan eta makil joko horiek askotan egiten dira, elkar jos. Eta horretxegatik egiten denunez, Santagerako eta atzoko San Blasetako kontu guztiek naiz eta guri santu eta martiri kontuekin heldu zaizkigun, askozaz ere antzinagokoa dira, eta horretxegatik naiz eta ateoak izan, ez diogu musin egin beharrik. Tradizionala, aspaldiaren datorrena da, eta hori katolizismoak kristautasunak ezin izan dute baztertu. Gainetik bai jarri direla, baina inolaz ere ez dute horrekin bukatu. Beraz, Iturenen ikusten dugun relazio edo itxura pagano hori, Santa Gedan bertan ere antzeko parezio da edo berdintxua. Beraz, hemendik neguaren azkenengo parte honetatik datozkigu gaur egunean Euskal Herria mintzat eta Europan ere ezagutzen ditugu errito eta jai guztiak, kristautasunetik, eta bere garaian neolitikoa ekarri ziguten eta gu bezain euskaldunak ziren Turkiar haietatik.